Vale. Bai. Eguerdion, Mari Jose eta Amaia, urrengo eguerdion, urrengo liburu aurkezpenarekin zer aurkezpenera etorri zarete, Karmele Jaioren literatura emozio gorpuztua. Liburuaren editoreak zarete, zuei hitza emango dizuet, baina hiru galderatxo edo, pixka bat, gidoi moduan, edo nahi bali maiozu erantzun, edo zuek ikusi zer esan nahi duzuen horretaz. Motivazioa liburua aurrera eramateko, testu ingurua nahi bali maiozue liburuaren inguruko kontuak, liburuak zer dakarren eta norentzat den. Zuena da hitza. Hasiko naiz ni, Amaia? Bueno, egunon, eta Amaia Elizalde eta Mari Jose Olaziregi gaituzue, liburuaren editoreak, bai? Bai, izena izan dut, baina deitura ez dut esan eta barkamenak. Lasai, mesedez. Eta Jesus Marik ondo esan duen bezala, Karmele Jaioren literatura, emozio gorpuztua, liburu eder hau, aurkeztera etorri gea. Pixka bat, liburuaren jatorria kontatuko dizuet, eta ingo dugu txandaka biok, moztu nahi bat. Zerbait ahazten bazait esan, Amaia? Liburuaren jatorria dago Donostiak uda ikastaro batean. Nik uste izan zela duela pare bat urtez, nahiko azkar jonda liburua, ez? Antolatu, niri tokatu zitzaidan, une hartan, antolatze ikastaro bat Karmele Jaioren obrari buruzkoa. Bere literatur tradizioa, ibilbidea, eta, pixka bat jorratutako hildo guztiak aztertzeko asmotan. Uda ikastaroa bikain joan zen, eta bertan parte hartu duten gonbidatuetako batzuk han egon ziren. Baina, ikusita zer esan zirenan, eta ikusita Laboa katedrak interesa zuela liburua argitaratzeko monografia sailean, Laboa katedrako zuzendaria Amaia Elizalde da, bion artean erabaki genuen liburua editatzea eta pixka bat aberastea, bertan esandako ez gain ezagutzen genitun beste adituen lanekin. Orduan, labur esan da, Karmele Jaioren literatura jorratzen du, literaturari buruzko ikerlanak barneratzen ditu liburu honek, eta gainera du arribitsi bat. Arribitsi oso importantea ze bakana da. Karmele Jaio bera ikastaroan egon zen, pazientzia izugarriz, nahiko asaldagarria izaten da sortzaile batentzat bere obrari buruzko gauzak entzutea, ez? Han egon zen, gaineran oharpila bat eta hartu zituen, eta berak idatzi zigun autopoetika bat, bere poetika, bere idazkuntza prozesuaren oinarrian dauden, eredu, estilo, obra eta idazlei buruzko hausnarketa bat. Eta horrek irekitzen du liburua. Eta oso harro gaudez, literatura maite duten irakurle guztiek, eta bereziki, Karmele Jaioren ibilbide bikaina, gozatu ederra hartuko duten ikuste dut hori irakortzen. Eta baina jarraitu zu pixka eta Amaia. Bale, oso ondo. Erabaki genuen edo bilduma honetan, ez? Mikel Laboa katedraren bilduman argitaratzea liburua, zergatik azken finean, euskal kulturari buruzko monografikoak, ez? Argitaratzen dituen, kaleratzen dituen, bilduma delako. Orduan, kasu honetan, literatura, euskal idazle bat, eta hori Mari Jok esan duen bezala, azken finean, oraindik ere, ez zegoen Karmele Jaioia idazle ezaguna da, oso saritua, eta egia da, liburu hau kaleratu arte, oraindik ez zegoela ikerketa askorik bere literaturari buruz, ez? Orduan, ekarpen importantea da, alde horretatik, ez? Eta gero egia da ere, ikuspegi ezberdinetatik heltzen zaiola, Karmele Jaioren obrari, eta nolabait osotasunari heltzen zaiola, genero guztiak, ez? Agian narratibagatik da ezagunen, ez? Baino, eleberriak agian, baino ipuingintza ere, oparo xamarra du, hori ere ikertzen da, poesia liburua ere behar bada, jendearentzako agian Karmele Jaioren alderdi hori ez da horren ezaguna, baina hori ere ikertzen du Ane Villagran Arrastoak ere,
Gero, zinema egokitzapena, Amaren eskuak eleberriarena baita ere, itzulpenaren gaia ere jorratzen da, orduan, bueno, nahiko osoa, esango genuke nahiko kompletua dela, alde horretatik. Eta gero, baita ere, bueno, ikerketa lerroei edo begiradei eta perspektibei dagokienez ere, esango genuke alde batetik genero ikasketak direla gailentzen direnak, baita ere memoria historikoa, ikuspegi horretatik egindako zenbait azterlan ere badaude, eta, bueno, genero ikasketen barruan horrekin lotuta afektuen teoria, maskulinidade berrien analisian eta ere asko sartzen da, eta azken finean, bueno, irakurleak topatuko duena da, Karmele Jaioren obrarekin bat egiten duen, edo Karmele Jaioren obraren izaeran arakatzen duten azterketak dira, ez? Orduan, horregatik azaltzen da inbeste generoa, azaltzen dira afektuak, azaltzen da memoria, horregatik hain zuzen ere, ez da, Marijo? Bai. Beste, erabat ados esan dezun guztiarekin, sail hau sortu zenean, sail konkretua euskal monografiak, bazegoen oinarrian estrategia politiko bat. Eta estrategia zen, lehenengo euskaraz sortutako ekarpen zientifikoa argitaratuko zela, eta gero etorriko zirela itzulpenak. Ze aurre ikusita dago, liburu hau gaztelaniara itzuliko dugula, eta albaldin bada inglesera. Hain zuzen, monografia sail hau hasi zuen liburu batekin egin dugun bezala. Kirmen Uribe bizitza fikzioa. Jada gaztelaniaz dago, Peter Langen, eta jada inglesez dago Son of a Basque Studiesen. Orduan, honekin berdin jokatuko dugu, estrategia importantea da. Baina horrek ez du esan nahi, elkarrizketa honetan, gonbidatu ditugun adituak gure unibertsitatekoak direnik bakarrik, ez da hori kontua. Saiatu gara, Karmele Jaioren inguruan, eta batez ere ikusita bere ibilbide literarioa zein dan, atzerriko unibertsitatetan edo bertakoetan dauden euskal diaspora akademiko horretako kideak ekartzen. Hain zuzen, hemen dago Larraitz Ariz Navarreta, Zen for Basque Studieseko irakasle assistant profesorra dena, edo Iker González Allende, bai? Hain zuzen, Nebraskako unibertsitatean katedradun dena aspaldian. Berak maskulinitate eta feminitateak aztertu ditu, eta Larraitz Ariz Navarretak artikulu zoragarri bat idatzi du Karmele Jaioren obraren identitate kontzeptuaz, identitate nazionalaz, bereziki. Hoiei gehitu diegu, hortxe, lan egiten duen Pilar Rodriguezen artikulu bat deustuan egiten du lan, eta bertako irakaslea da, eta berak Amaren eskuak eta musika irean, bi novela horiek aztertzen zituen. Eta artikulu hauek eta Meritorras, Universitat Autonoma Bartzelonako gender studiesen genero ikasketetan aritu, duda ezina eta erreferentziazkoa dena, Meritorras. Bueno, Merik, Pilarrek eta Ikerrek artikuluak jatorriz espainolez, gaztelaniaz idatzi zituzten. Euskera zerbitzuari esker, bai. Beti monografia honetan, bere zuzenketez gain eta hori dena, bai, euskarara itzuliak ere izan dira eta euskaraz daude. Beraz, eurentzako, aditu hauentzako, izugarrizko ohorea izan da, tal adierazi digute, beraien lehenengoetako argitalpena izatea euskaraz egindako ikerketa zientifiko bat. Bueno, esan dako ez gain, pixka segituko dut, edo zuk nahi zuz, edukiak. Kapitulu pixka bat gainetik aipatu dezakegu, Vale. Igual, Amaiari emango diotitzaz, berak, hain zuzen, aztertu du Amaren eskuak, eleberria, eta konparatu du Amaren eskuak filme egokitzapenarekin, bai, transmedialitate edo intermedialitate ikerketek gaur egiten dutenaren bidetik. Biziki interesgarria da artikulua, besteak beste egiten dezun konparaketagatik literatura fantastikoak da Alice in Wonderland, Alice lurralde miresgarrian. Zerbait nahizu kontatu? Bai, bueno, eta ez dut bakarrik nire kapitulua hitz egingo dutola ibilbidetxo bat, ez?
Kapituluz kapitulu, bai, bueno, niretzako erronka polita zen, ez? Pixkat zinema ikasketak eta literaturaren arteko zubi hori egitea. Bai. Ez, eta orokorrean, bueno, arteen arteko eta lenguaia edo media ezberdinen arteko fusio horiek, bueno, hain konpartimentatuta egon diren ikasketetan, oain arte, pues ez da inbeste egin, eta agian orain, ez? Ari dira olako intersekzioak eta sortzen, eta egia esan ariketa polita izan zen, eta interesgarria. Mireia Gabilondoren egokitzapena oso, bueno, esango nuke, ausartaz simboloekin sartzen da baita ere, eta erabakitzen du hortan sakontzea, uraren simbologia, gainera Mirenek, ane Mirenek, Bilagran arrastoak ere, poesian justo uraren simbologia, ez? Karmele Jaioren poesian urak eta uraren forma ezberdinek feminitatearekin eta memoriarekin lotuta badaukaten esanahia hartzen dituzten esanahi ezberdinak, ez? Uraren forma diferentek hortan sakontzen du, eta filmean ere hori oso ondo agertzen da, ez nola euria den memoria, ez nola iragana gainera datorkionean protagonistari edo itsasoaren iragana baita ere. Itsasoak dena itzultzen du. Hori da, itsasargiaren baita ere, ez, simboloa, ez, itsasargiak hor daukan indarra, eta, bueno, oso polita izan da irakurketa hori egitea, eta irakurlek hori topatuko lukete hemen, ez, interesatzen zaionarentzat, eta gero, eleberriak eta aztertu dituztenak, alde batetik Meritorrasek egiten duena da, kritika feministaren ikuspuntutik, oso irakurketa sakona Aitaren Etxearena, ez, eta egunerokotasuneko keinu horiek, nolabait ere egiten ditu dekodifikatu, horren esan nahia, ez? Nola, azken finean, hori da. Talotzen du Judith Butlerren. Hori da, performa hizkuntzaren eta egunerokotasuneko keinu bakoitzaren potentzial performatiboa, ez, genero rolak errepikatzerako eta zehatzerako garaian. Meritor hori egiten du, Aitaren Etxearekin. Deigarria, Aitaren Etxeak liburuan duen presentzia. Izugarri handia, bai. Bai, zen Meritorrasek aztertzen du sakonki baita ere Larraitz Ariz Navarretak, eta han eleberriaren oinarrian dagoen kontzeptu nazional batekiko kritika, eta gero nik neuk ere aztertzen dut Aitaren Etxea, Arestiren, gure Arestia Handiaren poema ezagunetik, Aitaren Etxe hori horren gainbera kontatzen duelako, etxea bertan bera erortzen ari da, besteak beste, euskal gizartearen, nola esango nizueke, heteropatriarkatuak ekartzen duen genero politika bati erantzunez. Eleberri hortan, eleberri zoragarria dana dago krisian. Honetaz gain, errepikatua da Amaren Eskuak. Bai, eta gero horrekin lotuta ere, Marijo, zure kapituloan ere agertzen da, Amaren Eskuak eta Aitaren Etxea bietan pixkat iragana nola datorren espektroaren figuran, ez, fantasmaren, ez, iragan gatazkatsuaren presentzia nola gaurkotzen den, pixka fantasmaren figurarekin, ez, mamua eta... Pelikulan zensuratu egiten dena. Hori da, desagertu egiten da, egia da. Amaren Eskuaken egokitzapen filmikoan alderdi hori, desente desagertu egiten da. Eta gero edukiekin segituz, ez, dago Iker González Allenderen kapituloa oso potentea dela, ipuingintzari buruzkoa, batez ere, eta hor maskulinidadei begiratzen die, bereziki, maskulinidadeen, tradizionalaren kritika nola agertzen den, maskulinitate berrien, ez, gaia nola azaltzen den, eta batez ere nola egiten den azpimarra, patriarkatuak, ez, kalte egiten dion bakarra ez dela emakumea, baizik eta baita gizona ere, ez? Gizonak zenbat galtzen duen, eskema matxistetan. Eta gero, Miren Ibarluzearen azterketan itzulpenak dauka indarra, eta jadanik aipatu dugun bezala, Ane Miren Villagranenean poesia da aztertzen dena. Edo afektuen teoria Pilar Rodriguezen azterketan, ipuingintzak eta novelak aztertzen ditu. Esan behar dugu, memoria historikoa literatura, Iberiarretan ikertaldeko kide garela biok, eta gure ikertaldeak babestu duela diruz eta ekintzaz Miren Ibarluzea ere taldekide baitugu hirurok liburu honen argitalpena. Eta halaxe dago aitortua liburuaren kredituetan. Beraz, pozik gaude, talde lana dalako, eta,
talde lanaren emaitza delako. Hori da gutxi gora bera. Gehiegi luzatu behar edo. Ez, Ez, Ondo. oso ondo induzue, oso interesgarria da. Pena da, denbora gehiago ere, bueno, nire oso zalea naiz, Karmele Jaioren literaturaren oso zalea, liburu ezagutzen dut, oso Amaiak esan duen bezala oso kompletoa da, alde guztietatik, eta adituen eta lana bikaina da, eta Karmelek berak egiten duen ekarpena zoragarria da. Zoragarri. Eta, bueno, egon gintezke gehiago luzeago hitz egiten honetaz, baina nik uste oso polita izan dela eta transmititu duzuela pasio hori eta oso elkarrizketa polita izan dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko Euskal Herriko Unibertsitatearen argitalpen zerbitzuari aukera hau eskaintzeagatik. Eta baita ere zuri, euskara zerbitzuak beti eskaintzen digun babesagatik. Plazera, ez horregatik, horretarako gaude. Vale, Eskerrik asko. Zuei.